Arratsaldeon anaitasuna. Gaurkoan, oztopo guztien gainetik, erakustaldi itzela egin dugu. Europara hauteskunde kanpaina hotz honetan, gai izan gara berotasuna eskaintzeko. Euskal Herria zutik dagoela erakusteko. Zorionak. Europa, urrun ikusten dugun bunkerra bada ere, geroz eta gertuago dugun errealitatea da. Geroz eta gutxiago falta da, zerrendakide dudan, Josu Juaristi gu guztion ahotsa ordezkatzera joateko eguna. Sí, y Josu, aunque pinte canas, será el que representará también a la juventud de Euskal Herria, el único candidato que llevará a Europa nuestra voz y nuestra rebeldía. Ez izan zalantzarik, hautagai paregabea daukagu, hurbila eta gazteok pairatzen ditugun egoera guztiengatik kezkatuta eta lanerako prest dagoena. Ez dugulako nahi eskubiak proposatzen diguna, etxean, isilik, burumakur, zarata sartu gabe, 25ean esnatu eta haiek bozkatu, ez. 26ean zegertatuko da gurekin? Gu, kalean, ikastetxean, gaztetxean, bajeran, lantokian gaude, arro, zutik, lotxari gabe eta ozen esanez beste Europa bat nahi dugula. Ez dugula ikasleak zapaltzen eta merkantilizatzen duen Europa. Bolonia ez dugula onartuko, ez da inposatzen diguten Lomce ere. Bai, argi dugu zerbait ongi egiten ari garela, deseroso omen daude. Horregatik, hemen Nafarroan, ikasle mugimendua kriminalizatzen ari dira. Zergatik atxilotzen dituzte ikasleak eta ez dizkiete notifikazioak eramaten etxera estatu demokratiko batean bezala? No queremos una Europa que viole los derechos de las mujeres. Queremos una Europa en la que se apoye el derecho al aborto. Una Europa en la que todas y todos seamos iguales y tengamos los mismos derechos. Sí, señor Cañete, por si no me ha entendido bien, todas y todos tengamos los mismos derechos. Una Europa sin superioridad alguna, que defienda la igualdad. Gazteok, langabezitasa hundiena daukagun sektorea gara. Lan prekarioenak gure gain geratzen dira, patronalak lapurtzen gaitu. Horregatik, Europara goaz. Ozen esatera, prekarietateera kondenatzen gaituztela. Lan baldintzak hobetu behar ditugula, eta dagoen lana banatu behar dugula. Eta noski, Euskal Herriko etorkizuna izanik, bake eta normalizazio prozesu honen aldeko apustua egiten dugu. Horregatik goaz Europara. Lau haizetara zabaltzera, dispertsioarekin amaitu behar dugula. Eszenatoki demokratiko bat nahi dugula. Gaur haien ziegetan dauden gazteak hemen nahi ditugula, gurekin, lanean, Euskal Herria sortu behar dugula. Etorkizuna izanik guztiok behar gara. Gu izango baikara erabakiko dugunak, hemen, Nafarroan, zein Euskal Herrian, nola bizi nahi dugun. Guztionengatik, datorren igandean, maiatzaren 25ean, Euskal Herriaren eta Euskal Gazteriaren aldeko boska errebeldearen alde egingo dugu. Ez gara etxean geldituko. Hemen dagoen gazteria kalera aterako da. Gazteon boska Euskal Herria Bildu izango da. Gora Euskal Gazteria! Gora!